Kaixo, Joseba, eguerdion. Ni Miriam naiz, Ereñon gaude, eta hau da Aritaberri jatetxea. Etorri eta erakutsiko du. Basi ginen, zukalde txikitzu batekin, azkenean jantokiak oso txiki geratu ziren, eta zabaldu genduen beste zukalde bat. Gaur egun guztira daukagu 5 jangela. Ospakizunak egiteko leku oso proposa. Eta orain, itxiko zaituztet, Julenekin gure zukaldariak prestatzen plater goxo goxo. Gaur ingo dugu rezeta batxu bet, rodabaiue, pilpilean, osagia di rodabaiue, ondarrokoa, fumeta, panadera, patata eta kinpule egiteko, eta gero ja berakatxa eta pipermine apurtxu beteko da, zilo egiteko. Aziko gara lehenengo patata panadera epinten. Zaten dukuz patatak eta kinpulie, eta hori jo olibetan epiniko egiten. Eta egiten goa apurtxu bete kinpulie botateko, ontsaiak kinpulie botateko txegu, eta gatsa apurtxu bet, eta liste dugu. Oin gero rodabaiue, ingo txakune da markatxu bet. Gero bira moruen, trintzetako. Ingo txegoela nerditik, azgure erditik, oin gatzapurre gotako diegu. Horain epiniko rodabaio plantxan, ja plantxan temperaturen dekogu, apurtxu bet altutxu ebetik, azala doretako apurtxu bat. Eta venga, aziko horai epinten bertxan. Guri jo apurre gotako, rodabaio naztau. Bamen azkenien zukaldri txite txegune da gure oin arrein jaundizek da ekarte zuen ondarrutik daudek. Eta purtsue, deporadeleko gauze. Berdure kontxe dauzen nien, arrain asko saltzen da hemen, gero txuleta brasan, txuletillak, betiko zukalde egiten dugu. Gehien saltzen dana, seguramente rodabaio izango da. Baina, bueno, hortxe bilda bizibodaz bebai parean, eta erregebe asko saltzen da arrain, jente etorten dauna. Ja, seguramente ondo turrete egongo da, dantxe, azpitik, errezkeko txeko purtsue, azala osoen urtetako, eta ia gulte imago txeko. Ia, kostriedeko india azalan, hori jo apurtxu bat egituko txegu, eta beste hiru lau minutu txiko txegu hortik, eta gero ja labara sartu. Hau ja presti gongo da, hasi que hori jo botako txegu hemen, sartu barruraino, eta listo. Hori jo gehiago botako txegu, eta ja labara sartuko. Eta hiru lau minutuen, listo gongo da, atara ingo, eta ziko gara, beren pilpilia montetan. Eta ikusteko hau arreine biramuru egin eba dau, hau gure tiretu ite dago arantxa, eta klak arankazteu egin dau. Oin ospina apurtxu bat botago txegu bizitasun emoteko, pilpileari, fumeta apurtxu bat botago txegu, laguntxeko, hau apurtxu bat ligetan. Koladora gazen momentu baten, ligetadeko zu eta da pilpila bapatean inakoa. Ja, ziko gara, platera ameitzen. Botako apurtxu bat pilpile, epiniko txeguz. Berak atzpuzkak, eta pipermine edo txorizero ekolori emoteko, lehen indako patata panadera, eta platera amaitute dugu da. Joseba, begira zelako errebolia prestatu dugun. Badakizu zer egin behar duzu, etorri eta probatu. Aritaberri jatetxera. Ereñon, agur! Venga, agur, Joseba, agur!